Osagai gutxi batzu behar dira potxa eder batzuk prestatzeko, eta badakit, ez dela sasoia. Azkenean potxan sasoia, horre udara bukaeran izaten da, baina lehen esaten izuna, ba izostuen atalean, horrelako potxa izostuak badauzkazue, eta urte guztian aukera do jateko. Hortaz gain baita saltzen dituzte potxak ja erregozitakoak, lazan eta ja prestatutakoak, oie, ja dira, ja da oso alperrantza, oso alperrak direnak, eta denboraik esertako ez daukantzen, dauketen entzako, ba hoientzako, ze ikusiko zuen, potxa batzu prestatzea ez da ezer kostatzen, eta gaur azkar-azkar ringo ditu. Hori bai, detaile txiki batzu kontutan izan behar dira, eta horiek ondo egin ezkero, ez da inungo arriskurik. Bueno, esan dakoa, potxak, kasu honetan, izostua dira, bestela, izango zen, bueno, aletu din behar izaten dira, bakizuen lekada batean etortzen direla, eta hor gainera, galdera bat, potxak zer dira? Barazkiak edo lekak? Barazkiak. Bueno, barazkiak, gara error, betxu, zangotzan, zangotzan potxak omen dira, bueno, han daukate potxan eguna, iraian iten da potxan egun berezi bat, eta bado de pixkiat olan, ez? Ba, barazkia edo leka, ba, lekalea badiran ero ez, ze potxak daukaten berezitasuna da, direla, leka, lekalea direla, baina gordina jaten direla, lehortu gabe. Eta lekalea izateko lehortuta egon beharko lukete. Orduan, ba, ilarra bezala, ilarra barazki moduan hartzen dira, nahiz eta leka batean etorri, eta dira freskoan jaten ditugulako. Potxa hauek lehortuko baden itun, orduan ja lekalea izango zen. Baina hor da, hor pixkate, ba, debate pixkate badao, nik nire esan ziaten, nik uste dut, bai, ba, barazki izan aldala, eta gehien bada hori, gordina jaten ditugulako. Bale, potxa hemen dauzkagu. Potxekin lagungarri moduan, ni jartzen die beti, bueno, normalian tipulin bat, tipulin erdia, ero, tamaina honetan hemen 400 gramo dauzkat, tipulin erdia, hemen bizkat zurtoinak enduko diot, horik, barrura, tomate bat, bakit ez dala garaia, baina, bueno, egun hauek niko altrebesa dira, eta zuen pentsa udaran gaudela, eta orduan, potxak orduan jango genituzke, tomatea, eta bestela, tomatea erabili beharren, hemen nien alduzue, gero, birrindu behar dut egunean, tomate birrindua, honen botekoak, direna birrinduak, olako tomate bat erabili, eta listo. Eta piperra nik uste dut, ba, osoa ez dut erabiliko, pusketa batekin, nahikoa izango. Honi, ze botako dugu oin? Urrotza, gutxi gora bera, hiru lau atzamar, gainetik, urrotzakin. Hau ez dira, ez dute, ba, txitsirio batzuk, ero, babarrun gorri batzuk beste, ero, zurgatzen. Bi hiru atzamarrekin nik uste dut nahikoa izango dela. Jak, hau hemen, eta atzo, tortilla iteko erabili nuen, olioa, hau ez da bota behar. Orduan txorrota gomba botako dugu. Dik. Listo, geltz pixkat. Eta gero, bai, bukaeran birrintzen dizkiogunean barazkiak eta gehituko dugu. Eta oin, garrantzitsua da, potxakin. Hau martxan jarriko du, baina ez du jarriko zu bizian. Zu ertainien jarriko dugu, eta honek, ni gustatzen zait, ordu erdi ero pasatzea irekiten hasten denen arte. Eta ordu erdi behar dugu, poliki-poliki berotzen jutea, ez du nahi, honi bakizu, honi indarra eman topera, eta lau minutuan irakiten egotea. Ez, honi, zua, suabe-suabe emango diogu, irakiten hasiko da, ordu erdian gutxi gora era, eta behin, irakiten hasten denetik, beste ordu erdi, beste 30 minutu utziko izkigu, goxo-goxo, suabe-suabe hemen eitzen. Orduan, ja, ingo duguna da gero, barazkiak atarako ditugu, birrinduko ditugu, barazki horien birrinduta bertara botako ditugu, horrek ingo diguna da, gure saltza loditu ingo digu, eta listo, katzez eta puntua hartu, eta potxak egin da daude. Batzuei gustatzen zaie hemen, baratxuri ataloa botatzea. Gero etxean egizaten bauzue, sare horietako bat, egin aldu zuena da, sarean sartu, eta ero, hauek arrantzatzeko errezena. Baina, era tradizionala, hau da, zu ertainien jarri, irakiten azten denean ordu erdi. Eta esaten dizuete, aldela lasai-lasai juteko ze potxetan zaiatu behar gara osorik ateratzen, ez dira apurtu behar. Eta hori da modua, teknika, ba, potxak ba, xamur-xamurrak, baina osoa, ale osoak ateratzeko. Eta honi, bueno, nik horrela lagungarri batzuk esango dute, honi txuarixu mutur bat, ero, hori zuen eskusten dut, gure txian potxak, beti garbiak. Eta gero, errezeta bukatutakoan, sopa bat ingo dugu, errezeta hau erabiliz. Baina horrena, guazen usten, potxa hauek hemen, poliki-poliki egin da ditezen.
Bira, lehen esaten nizuena, sareana ondo etortzen da, gero arrantzan ibiltzeko, ze tomatea eta piperra, hauek egia esan, osori daude, eta ez da inungo arriskurik arrantzatzeko, baina, ba, tipulakin hemen daramat denboratxo bat bilatzen tipula busketak. Baina, bueno, ordu erdie eukindugu gehiago ez, eta dagoeneko, ba, gure potxaue xamur-xamurra daude, eta hain bakarri falta zaiguna da, bueno, bitu, utzikut, enoera zikintzen beste bat. Birrindu ingo ditu barazki hauek, eta honek esan bezala loditu ingo digu gure saltza hau, eta gatzez eta probatu, eta listo! Ez dauka besterik. Jasta. Hemen bien bitartean, ba, bigarren errezetako osaia prestatu ditut, eta azkenean izango da, ba, bueno, potxa hauek oinarri hartuta, hauekin sopa bat ingo dugu, eta lagunduko dugu hori, onjuekin eta txirruekin. Barazkiak ondo birrinduta barrura, hemen nahi izan ezkero iragazi pixkat eta orduan, bueno, fin-fin jungo ziren, baina ni, bueno, horren besteako ez da egin behar, eta gatza botako dugu. Lehen hasieran bota diogu, oin beste pixkat, botako diogu, eta hau da garaia, ba, hoxe, beti esaten dudana, eh? Zerbait maira atara baino lehen, mesedez, probatu gatzez da zen moduz dagoen, eh? Ero zapores, ero zerbait behar badu, ero egia esan, hau, nahi gabe gaziegi geratu bazaigu, hau da, bueno, truko moduan, eltzekari bat gaziegi geratu bazaigu, ba, barru batzuk, dilista batzuk, ero potxa batzuk, zein alduan, potxakin, ba, bueno, patata bota. Zuritu patata bat, laukitxotan moztu, eta patata gehitu, eta horrek zurgatu ingo dio pixkat, gatz hori, eta, bueno, ba, agian konpondu alde itxu. Baina, hobeto da beti, ba, espada, azpitik ibiltzea. Bale, bere hortan. Enoa gehiago botatzen, eta gure potxauek listo daude. Hemen, gainan, bila, jaionek atara digu, nondi datorkion, izen xelebre hau, ez, potxak, nondi datorkion, ba, garatu ala, tonu berdezkatik zurizketara igarotzen da, eta kolore zurbil horregatik datorkio potxo izena. Eta hau bai dela, bueno, ba, sasoiko produktu bat, baina, bueno, gaur egun zorionez, urte guztian zehar izan aldugula, ba, horrela, egia saltzen dutelako izostua, badao konserban egosita saltzen dutena, ja daukazuena, eta hor bakarrik izango zen barazki batzuk. Nik horri ingo nukera, konserbako erosten bauzue, aurrena, barazki batzuk, erregozi, kipula piperberdea eta tomatea, erregozi pixkat, birrindu aldituzue, eta horiek eitu, ero birrindu gabe noski. Eta listo, eta horiek, bueno, hauek hemen guk ero ingo itu alme txirrela batzuekin, baina hemen bertan, oin bukaeran, honi bota aldizkiozue txirrela batzuk. Izokina, berdela, pusketatan, holan arrai bat, nik marmitako bat izango bat zamoduen, patata oinarria beharrean, potxan oinarria, eta zoragarri eratzen dira. Ni, egun batean ero, inizan ditu etxian arraiakin, otarraizka batzuekin, otarraizka batzuekin, ero gamba batzuekin, bikain geratzen dira, eta horrekin gainera, ba, bueno, plazer hau, osatu iten dugu, eta ez du ezer gehiago behar. Ba, hemen dauzkazue, potxak, potxa, errez eta errez, eta gozo bat, gehiago ez duena behar, eta honi, gero, oinarrian, oinarria bartuta parkatu, hau ingo dizuet, bale? Koiera bat, urrengo errezetan erakutziko izuet ondotik, hau ingera pasatu intzait, sentitzen dut ekipo. Baki zuen azken aldean aurrek aldera juten nintzela, baina sasoi berrietara egokitzen ari naiz oraindik, parkatu urrengo errezetakin gerturatuko naiz, holan, tximp, eta garikan hori utziko diot bere efektu, zoragarri horietako bat sartzea, eta guri, apagarikan hori utzi, mendi busua. Bueno, bero egotetik aparte, zora gara edo, xamur-xamurrak, potxa gainera badira, barazki batzuk, bueno, esate dizuet, errezatiena prestatzeko gaine honek, ordu erdian ina dauzkagu, nakusi duzue, ura hotzakin jarri ditugu, tipulina piperberdea eta tomatearekin, olio txorrota da bat, eta garrantzitsua,
zu ertainean utzi berotzen, pixkanaka, pixkanaka, eta ordu erdian ero, guri 25 minutuan irekiten jarri zaizkigu, eta ero, beste ordu erdian, einak izan ditugu. Hauek, zerekin ondu, nahi duzuena. Txoixo muturra, txoixo muturra. Hona egin.